Bueno, arratsalde on denoi, esango nuke gaur kalera atera garela lau hiriburutan funtsean bi gauzetarako. Bat, salatzeko langile klasea pairatzen ari den pobretze prozesu hau, eta bestetik neurri politikoak eskatzeko. Begi bistan da, ematen ari den pobretze fase hau ez dela denontzako. Hor daude Iberdrola, Petronor bezalako enpresak, inoizko etekinak handienak lortzen ari dira hilabete hauetan, eta begistan da lapurketa baten aurrean gaudela. Lapurketa horren aurrean gobernuek ez dute ezer egin nahi, eta bereziki, esango nuke ere bai, gure gobernuek, Gasteizko gobernua eta Iruñeko gobernuak ere ez dutela agenda berezirik horri aurre egiteko, eta inakzioan daudela, ez? Begi bistan dago ere bai aurrekontuekin ze gertatzen ari den, jakinda ere pobretze fase batean gaudela, aurrekontu horiek lagundu beharko lukete pobretze fase horri aurre egiten, eta ez da horrela. Aurrekontuak planteatu direnan bai, Gasteizkoak eta bai Iruñekoak defenda ezina dira, ez diotelako aurre egiten gaur egun dauden behar sozialei, zerbitzu publikoen sendotzeari eta egin behar den transizioko ekosozialari. Gasteizko gobernuarena esango nuke are larriagoa dela, jakinda ere ze egoeretan gauden Urkulluren gobernuak 800 milioi ez gastatzea aukeratu du, jakinda ere behar sozialek horiek daudela, bidaltzen digun mezua da ez daudela presa egiteko egin behar dena, eta guzti hori iraingarria iruditzen zaigu. Gure ustez aldaketa fiskal bat behar da, zergak behar dira, etekin handienak lortzen ari direnentzako, zerga gehiago behar dira soldata altuenentzako, zerga gehiago behar dira ondare altuentzako, eta funtsean zerga aldaketa bat behar da herri honetan. Esango nuke ere bai, martxa honetan, Gasteizko gobernua eta Iruñeko gobernua izango direla, hemendik gutxira, Europan fiskalitateaz hitz egiten ez duten bakarrak. Orduan funtsean esango nuke gaur kalera atera garela neurri politikoak eskatzera, kalera atera garela salatzera pobretze fase hau, eta mezu bat bidaltzeko Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroko gobernuari. Aldendu daitezela botere ekonomikoetatik, aldendu daitezela patronalatik, eta jende arruntaren ondoan jarri daitezela eta jendearen alde egin dezatela.